korrikada herri bat goze. Iraun baino aginka. Herri ambiziotsu bat ez baita usten agiritan. Mintzairaren seta guk dugu. Erromantiko porrokatuok. Piku ambizi garenok, zozook. Alaxe zioen, ironiaz, zozo egoskor batek. Hegazti harrapari guztiek eizatzen dute zozoa, gautarrek naiz egunekoek. Ez omen du primaderan kantatzen, eta gure lurretan urriago dira pinu eta eukalipto birlandaketetan tokiko baso autoktonoetan baino. Arrainak ura, eta euskarak ekosistema osoa. Hizkuntzaren dimentsio guztiak izan ditzan hiztunak, gizartaren arlo oro busti beharko du hizkuntza politikak. Basoak, soroak, plazak, lantegiak, pantailak, iruditeria. Egunerokoa hartu beharko du biziko bada, Beskoitzen, Eguesibarren, zein Bizkarsoro orotan. Baina hemen gara, zozoen elean. Ez altxor, ez oroitarri, ez toponimia. Euskarak hegemonia hartzea zari gara. Ez agur bat, ez txapa bat paparrean, ez lur zatitu bat. Ez da fenomeno meteorologiko bat, ez gastronomia huts, ez borondate libreko kontsumo gai. Ez da brigi-brigizko bilgarria, ez trukerako txampona. Ez da beste, ez besteena. Eta batez ere, ez da diskriminazio iturri, ez inposizio. Bedi gutxiago kompetentzia, eta gehiago konpromiso, norabide, zeharlerro, arrobide. Gutarik bakoitzak anitz hizkuntza ukan ditzake. Euskarak gu baizik ez gaitu, alaxe zioen beste zozoren batek. Nor izatearen aitortza, horixe dugu euskara. Ez gehiago, ez bestelako, ez gutxiago. Ojalá hizkuntza bat balitz, eta fini. Bestela esan da, ez dugu azkunde lasterreko espezien industria laborerik nahi. Tokian tokiko basoak nahi ditugu. Hangok eta hemengok babes hartzeko eta bere egiteko. Non zozoak izanen duen lon kukutu. Ibaiak nora oixuri. Onjoak zeri heldu, eguzkiak zer urtu. Kontingentzia planik ez, egiazko trantsizioa nahi dugu. Eta izanen bada, kolektibo antolatua eta lotxagabea izan beharko du. Elkar zainduz, bidea bizigarri eginez. Afektuaz ere ari baikara, afektatzeaz. Konplejuri gabe, erabakitasunez bezala, aizpatasun aizez. Tinko eta fermuki ados, baina amultxu, narras, auskor, ere bai. Gorputzetik pasako baita alabearrez. Desira bada transmisiorako bide behinena, ez dugu azteko hizkuntzaren auzia politikoa dela, eta urgentziazkoa. Desira historia batean hasten da. Gurea egunero idazten, kontatzen, egiten gabiltza. Gero bat gaurdanik sortzen, euskarari bere lekua, munduan eta geroan finkatzen. Mundu oso bat kabitzen baita euskaran. Noranaiko euskaraz gara. Udaberrian ere kantatuko dugu zozook. Bizi garaino kantatuko dugu. Bizi deino, herri honek euskara dantzatuko du. Ez nadadila piztia, zerenkea usaindu duelako izanen da. Eta guk badakigu sua egiten. Biba korrika! ¡Arro herria!